Ekin emakumeak elkartea 30. urteurrena ospatzen ari da eta egu bakoitzetik zabalik da kulturateko klaustroan 3 hamarkadatako historia jasotzen duen erakusketa. Hainbat emakume elkartu dira irekiera ekitaldirako adin desberdinetakoak eta belaunaldi desberdinetakoak. Aurretik ekitaldirako propio prestatutako dokumentala aurkeztu du Ekinek ikusentzunezkoa hain zuzen ere, hainbat emakumeren testigantzetan oinarritutakoa. Lehenengo dokumentala erakutsi duzue, gustora geratu dira, bertaratu direnak? Espero baiet, gu gustora gelditu gea, lan handia izan da eta nik uste emaitzak erakusten dola jarri dioun maitasuna eta goxotasuna eta hori espero jendek baita hori gustea. Oso polita, jente pila bat pasada hortiek eta pentsetan dut oso interesgarri pentsa jate, hainbesta jente eta gero hori kanpotik etorritako jentiekin jako hori lantxu eta asko guztu jat. Zeni lehenengo eta ikusen itzen, baina azkenengo urtietan zelan kanpuen hauen ez dut jarraitu inbesta. Eta, bueno, guztu jate, Ikusentzunezkoa ikusi ostean erakusketako ateak zabaldu zituzten Ekineko ordezkariek. 4 zatitan banatuta, elkarteak 3 hamarkadauetan egindako ibilbidea jasotzen da bertan. Nik uste eta aurkitzen dela zer dan Ekin eta Ekinek indon guztia eta esan nahi don guztia. Dago 4 ataletan banauta, lehenengo ikusten da memoria historikoa dela Ekinek urte hauetan guztietan zehar inditun gauza guztik eta pasatako sortzaiek batez ere eta nola izan Ekineko elkartea. Eta gero dago aniztasunan ardatza, baita emakumena eta elkarlanena eta beti euskeran hizkuntza zeharkatuta. Bueno, ikusi duzu zuen burua erakusketan, ze urteak, ezta? Bai, onak izan ziren. Nolako, ze izan da Ekin zuretzako, noiz hasi zinen bertan? Asko, urte asko, ez dakiz emat, baina asko, 36, 37 bat erolan. Eta ze topatu zenuen zuk Ekinen? Ez dakit, ez dut esango, gu Ekinen hasi ginen, normali emakumeak etxin geundenok, semiak handizakin jakun, eta ataratzeko emakumea etxetik, euskera munduan erakutsi genezaken beste gauza asko iken. Baizien eskulanak, o sukaldia, porque karo, gure etxian zan sukaldia. Eta holan hasi ginen, taldi hau, eta hortik hasi ginen gero, beste gauza asko iken. Baina gure hasiera hori izan euskera eta emakumea. Ginen aedeko emakume taldie, hor urte pilo bat egon ginen be, eta maizan gero taldeka horre taldie, hain guztora egin gozten, aedeko eskin ginen gure, aedeko izatea, ez baina, holan izan zen eta gustora horbe eta eskainun aedetik, aedeko ez gaino nigirri, aedetik urten gendunik. Ekin sortu gaino, baina ez gaino nigirri, jarraitzen gaino aedeko izaten, gu ginen aede. Egindako ibilbidea eta egindako lana jartzen ditu balioan erakusketak eta baita ere elkartetik pasa izandako belaunaldi eta jatorri ezberdinetako emakume kopurua. Horrekin batera antolatutako ekimen, hitzaldi eta proiektu garrantzitsuenak. Hasierako urteetan sukaldaritza ikastaroak, sexologia saioak, eskulanak, hitzaldiak. Hitzaldi asko, hitzaldizak itxen gintzun oso interesantiak orduan denboran eta jente pile bat etorten zen hitzaldizetara eta gero esaten gontzen hitzaldizetara etorten zaiolak interesantik ipintzen duzunak eta gero zelan zoi etorten parte hartzen eskolanetara eta beste gauza batzuetara eta bai, familia ondixa dugu genuen, familia ondixa. Ekin niretzat dena da, familia bat bezala. Maitasun handiz hartu naute eta ni oso pozik nago eta oso gustura jarraituko dut parte hartzen. Eskaintzen du laguntasuna, aizpatasuna, ikastea batez ere euskara. Izan ere, hemen euskara ikasi behar dugu bertako hizkuntza delako. Ikasi egin behar dugu batez ere seme-alabei etxeko lanekin laguntzeko. Hori izan zen ni euskara ikastera bultzatu ninduena.
Nik eukidet suertea egoteko azkenengo hilabetetan, eta naiz ikusten zenbat gauza dituzten eta pasada bat da. Osea, bakarrik ikustekin zelan indan eta zenbat emakume pasadien eta nolako eta zelako langilek nik uste dela unkigarria eta mirestekoa. Nik esango neuke ekinek eman duztana izan dela aukera bat ni hasteko, loratzeko, desikasteko batez be. Eta, azken finean eukiote aukera, 19 urte bitarten hasi nintzen erakunde honetan bueltan, zuzendaritza batzordeko kide bezala, eta gero, hortik aurrera, eukiote aukera egoteko proiektu ezberdinetan parte hartzen. Ekinek 30 urte bete ditu, eta beste hainbeste lanean jarraitzeko prest daude. Emakumea, euskara eta aniztasuna dituzten lanlerro nagusi, eta horrela izaten jarraitzea nahi dute. Ateak zabalik dituzte. Maila personalian edako baia leku seguru goxo bat, bertan norberaren identitatea garatzeko. Era berian, harrera zerbitzua daukan enean, jabetza eskola, bizikitza eskolak bai die, ekimen batzuk jendian dako, zabalik dauna, eta jendian arteko bizikidetza hori bilatzen dagoena. Orduan nik uste badala edozin pertsonan dako espazio bat. Bai, nik uste dut hau luze doala, beti izango dela garrantzitsua eta jarraitzen dola erakusten garrantzitsua dela eta momentuko beharrei egokitzen dakila eta erantzuten dakila beharroiei. Hasi nik uste beti izango dela bai. Bai, handia inda. Desberdin du inda gauzia gure guk igual txitsu hauek izango ginen gure denporan. Gero zabaldu inda geixa. Eta hori guztu jate. Animatzen dut jendea ekinera gerturatzera, konfiantza osoarekin gainera, irtengo zarete bertatik euskara ikasita eta ikasita beste gauza asko. Aukera izango duzu lagunak egiteko eta beste herrialde batzuetako jendea ezagutzeko. Bai, noski baietz. Haina talde oso ona da. Ekipo ona da.